Ezkonberria. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ba omen zan gazte bat, mutil gazte bat, neska gazte batekin maiteminduta ziona. Eta garai haietan, kortejatze hoi neska gaztien etxien itezan. Gurasok aurren zituztela eta kontu kontari aritze zian. Eta holaxe hobeto ezautze zian. Eta illa itzen manda zeuden atxalde batian, atxalde sargori batian, danak sukaldian zeudela, aita ama, alaba, etxeko alaba, eta mutil gazte hau, amak esan zion alabai. Zan, ekartzan, sardo freskua. Eta alabak txarro bat hartu, eta antxe juntzan kupelan aurrea. Antxe sotuan zaukaten kupela batea. Jarri zan kupelan aurrean, txirillak kendu zion, eta sardua eroitzen hasi zan, eta txarrua betetzen hasi zan. Gora bedatuzun, eta jama, aizkora handi bat ikusi zunan, abian gainean, eta hasi izan bere artean pentsatzen, ai ama, ni eskontze balimanez mutil gazte honekin, eta aurra izate balimadeu, eta aurrako eskortzen danien, zagardo bila bidaltze balimaden, eta antxe zagarduak betetzen nahi danien, eta aizkora buru gaine eroitze bazaio, eta bertan seko getzi balimada, hau da desgrazila gertatu behar duna! Ai ama! Eta nehar batien hasi izan, eta ondoko bankuan eseri izan. Post. Sukaldia, zagarduan zain zeudenak, harrituta zeuden. Hine, noaino juntzegu alaba usardo bila? Ta ze jarri zian, baino, amak esan zuen, hemen bada zerbait, banua ikustea. Eta juntzan sotora. Sartu orduko, han ikusi zuen, alaba nehar batian, eta zahardua atea, zagardo putzu bat zion. Korrika batian juntzan alaban gana, eta esan zion, alaba, ze pasatze zaizu? Da, ara ikusten dezu askora hoi. Eta amak esan zion, bai, bara, gurk seme bat izate bali badeu, edo alaban bat izate bali badeu, eta koskortzen danien zagardo bila bidaltze bali badegu, eta zagardoz betetzen nahi danien txarrua, askora buru gainero itze bali mazaino, eta bertan seko getze bali bada, hau desgrazia. Eta ama ere, nehar ez hasi zan. Ama alaba nehar batian jarri zen, ondoko bankuan eserita. Sukaldian, aita eta mutil gaztia isiliz dute. Zeharra jo pasatzea. Aita jeik izan, zanez. Bueno, banua ikustea ba, zea eidan gertatzen. Jaitsi izan, sotoa, eta honek ikusi zunango kusidadia. Sardua kupeletik atea eta atea. Uazan sardo putzu galanta. Eta ama alabak nehar batian. Eta gizon honek galdetu zun. Ze pasatzen zaizue? Eta ama alabak kontatu ziren askora ikusi zutela, eta nola homeko eskortuta, ze honien bidaltze balima zuten zagardo bila eta askora hua buru gaineriko belitzen jo aurrari, ia ze, gertatu behartzun, desgrazi galanta zala. Eta aita ere, nehar batien hasi izan, eta onduan eseri zitzaion, eta antxe, nehar eta. Mutil gaztia bakar izan sukaldian, eta pentsatu zuen. Hemen zehoze bata, banua bedatzea. Eta juntzan basotoa. Eta honek ikusi zunango panorama. Etxeko alaba. Eta atxatama nehar batian, zagardoa kupeletik atea. Eta korrika jaitxizan, eta horrego za txirila jarri zion kupelai. Kitxo. Eta gero galdetu zuen. Zerra jo, gertatzen zaizue, eta kontatu ziren. Ara ikuste aldezu askora, askora hua gure seme alaba edo jaiotzean nien eta bidaltze balimadeu zagardo bila eta buru gaineritzen zainola ikuste balimadeu zagardoaz betetzen bitartien txarrua, eta bertan seko gelitza almada, desgrazi etorri behartzaiguna, eta berri zenear batien jarri zian. Eta mutilonek esan zuen. Hau da, txoro kuadrilla hau. Eta nik hemen gehatu erralde bizitzen. Bueno, hoi erabaki horretik munduan barren ajun behar dut, eta hauek baino txoro handigu autobatzen maitut, igual itzuliko naiz, eta bertan getuko naiz. Eta ala xeintzun, abiatu omentzan jendi ezautzea.
Eta ibili izan asko. Eta ara non, ikusteun, emakume bat, atxurria nahi dela, baina aulki bat, ipurdilein lokarri batekin lotu da. Gaztea, urbildu zitzaion emakumea eta esan zion. Aizu etxeko Andre, jakin aleik izati daukasun aulkila hortxe josita gorputzai. Eta Andriak esan zion, bara, etxian lau lagun pagea, eta ni batzatikan etxakuten ez emakoitzeko aulki guztik harrapatzizkiate, eta iteten gerostikan, ez da talakoik gertatuko. Gazte honek pentsatu zuen. Txoro galanta. Eta jarraitu zuen aurrea. Ibili izan berriz, eta beste baserri batean, ikuluan ikuste etxego nauzia. Astuai, ipurdiko txulotik lastua sartzen. Gaztia hurbiltzea, eta galdetzen jo. Ezo gizona, zertan aizea? Ha! Gue astu hau gaxo, ta ez du ba, ahotik janai, tordun aurretik janare jaman beharrien, atzetik ematen nahi naiz. Bere artean gaztiak, haure, bigarren txoro handia, banu aurrea. Jarraitu zuen, eta gau etorri zan, eta orduan lotarako ostatu batian logela eskatu zuen. Ostalariak esan zion, bai, oie izango zu, baino gela beste gizon batekin konpartitu beharko zu. Ez da arazoek lasai. Eta juntzan ba logela. Eta bakoitza beroien logeatu zan. Goiz etorri zanean, gure gazte hau, dan batekoak entzunez esnatu zan. Begiak zabaldu zituen. Eta uaxe ikusi zuna. Alde menian lo entzun gizona, gelan alde batian jarri, eta korrika saio batian armailu baten kontra jutezan. Eta armailu hortan zintzili zeuden galtzak. Eta gizon hau korrika junez ditamba kontra itezun. Berriz atzea gizona, eta korrika batian jutezan, eta hankakaltxe eta damba! Olaxe zebilela, gure gazte honek esan zion, aizu gizona, jakinalek ezertara izean. Eta gizonak esan zuen, galtza jantzi nahian, hau da lantilla daukatena goizero, galtzak asmatu zituen horrek eharrak mezitu. Gazte honek esan zuen, baina galtzak errexeria jazten, bai, nola jaztituzu bazuk? Eta gazte hau, oietik atezan, bere galtzak hartu zituen, eta horrena hanka bat sartu zuen, eta gero bestia, eta gero lotu zuen, eta kitxo. Eta gizonarek esan zion, eskerrik asko, bizitza konpondu diazu. Eta gazte honek esan zuen, hau ez da egite zotean danetan txorik handina. Eta alaxe esan zuen, atezan da, dira, kanpoan txoro handik topatu ditut, eta etxeko txoruak ingatu beharkoet. Itzuli izan bere, neskan gana eta bizitzia erabakizun. Eta alabazan edazpazan, sardadila kalabazan. Eta atera dadila, zuen herriko plazan.